bezala balitz, nire bizitzaren gordailua jarriko nuke. Limoi ondo bat gazi-gazia eta gero eraiki etxeko ataria, etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua banatuko nuke 3 pisutan, ene urteen pisu guztia eta eskailera, alik eta aldapatxuen eta azpian, atzeren eskuta lekua. Bikoitzak hobeak eta pilaka gela bakoitzean diren. Osotasun batek ardezan atzeden, tamainan, taminan eta gela batean, bioe bakar pegatuta ardezaten arrazak, izaretatik ebatuta eta aurrean biluzik eta garbi ikusteko elkar, dutxa zuri bat. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua lortuko nuke bizi bat, etxeko solairu bakoitzean eta koilarak, beti handiak eta txikiak eta paretetako arrakalak, argazkiz josi